Aberri eguna, bueno. Aberri eguna, bai. Aberri eguna, eguna ondixia zan, elorxion. Zehote zan, Baskaria ona. Jerea dien, depuria beha ona, hain zehote zan. Eta, egu esen, danetik, dantzak eta fintxe ziren, ba, ikurriak, hori denek, ez dut egin zen, banderi ez dut egin zen, baina ikurriak fintxe ziren, balkoietan. Baina ez oingo ikurriak, igual kolgaduria. Kolkaduria, zaten izan. Vale. Da, ifintze zan, badale, fiesta. Da, dantzak eta...